Duela 3000 urte bazen Egipton erregina bat, Nefertiti. Haren senarra zen Akenaton. Eta Akenatonek ezarri zuen erlijio berri bat, atonismoa, alegia Aton zen jainko bakarra. Akenaton hiltzean Nefertiti izango zen atonismoaren defendatzailerik sutsuena. Eta Nefertiti hiltzean, haren ondotik etorri ziren faraoiek debekatu intzuten atonismoa eta agindu zuten Nefertitiren arrasto guztiak ezabatzea. Zer data 1912 eta 12an topatu zuten busto bat. Busto eder bat. Nefertitiren bustoa. Nefertiti bera bezain ederra. Eta 2009an historialari batek, zeina bere izena zan Stirling, esan zuen busto eder hori faltsua zela. Berlingo museoak bidali zuen busto eder hori laborategi batera. Eta laborategiaren emaitza izan zen busto eder horrek bazituela 2000 urte baino gehiago. Hortaz, busto eder horrek erakusten du ez zutela lortu Nefertitiren arrasto guztiak ezabatzerik, ez da urrik eman da ere. Gauden Iruña Beleian, 2005an topatu zuten animalia baten ezurra, inskripzio batekin. Animalia zen orkatza eta inskripzioa zen Nefertiti. Zenbait adituk esan zuten faltsua zela, zergatik Nefertiti izena zentsuratua eta debekatua izan zelako. Kristautasuna ere debekatua eta zentsuratua izan zen, baina kristauek bere izenak eta Kristoren izenak idazten zituzten ezkutuan eta motu pribatuan. Gaur egun ere zenbait erakunde debekatuak eta zentsuratua daude, baina haien izenak agertzen zaizkigu modu ezkutuan eta pribatuan. 2020an gertatu zen Iruña Beleiaren epaiketa. Epaileak froga bakar bat onartu zuen. Hain zuzen ere Vicente Navarro geologoak egindako froga. Grafitoen artean baziren 11 ezur, da ezur horiek zituzten hainbat inskripzio. Ez bakarrik Nefertiti, baizik eta baita ere Isis eta Osiris jainko zen izenak ere. Eta Vicente Navarrok ez zuen aztertu ezur bat bera ere. Hortaz, Nefertitiren ezur hori ez dago akusatua. Beraz, juridikoki benetakoa da argumentun a contrarium dela medio. Badakigu gauza bat dela egia juridikoa eta beste bat egia zientifikoa. Eta batzuetan bileak ez diela elkarrekin ezkontzen. Baina honetan ere izan gaitezen egizaleak eta joka dezagun egia zientifikoaren alde emaitza bat izan ala bestea, alegia gure aldekoa edo kontrakoa. Duela gutxi topatu dituzte Judimendin ezur batzuk. Eta diputazioak bidali ditu analizatzera Poloniako laborategi batera. Ez du esan laborategi horren izenik. Eta guri gustatuko litzaiguke jakitea zein den laborategi hori. Hoxe eskatzen diogu diputazioari. Nefertitiren ezurra ere bidali dezala laborategi horretara jakin dezagun egia zientifikoa zein den.
Ez bakarrik bideo honen bidez, baizik eta modu formalian eta idatziz ere eskatuko diegu diputazioari. Horretarako ez da beharrezko inprimaki ofizialik erabiltzerik. Nahikoa da paper batian idaztea, eskuz besterik espada ere, nork eskatzen duen, nori eskatzen dion, kasu honetan diputazioari eta kultura diputatuari, eta zer eskatzen den, kasu honetan Poloniara bidaltzea Nefertitiren hezur hori. Arrazoia ere jarri daiteke nahi izan ezkero, baina ez da ezinbesteko. Diputazioak ezezko emango balu, orduan Arartekoari adierazi, horretarago dagota. Puntu honetan gogoratu behar da, Arantzadik badituela oso aditu onak hezurretan, baita esperientzia ere. Eta Arartekoak ezezko emango balu, orduan adieraziko genioke batzar nagusietara. Horregatik da hain importantea eskabideu, ahalik eta jende gehienak egitea.